Alfonso. Bai. Badese, Julen Alfonso. Zei bilizte azuzararekin. Bai, berak ere dauka. Oso gaizki iruditzen zai. Dauka, esaldi bat eta jazta. Ze zaila den improvisatzea, alias? Improvisatzea zaila da, baina... Eta gauza bat esango izuen. Urrengoan ez badia zua izatzen. Katuko zeitu. Txotxo, alias, ez zeri, ez zeri, ez zeri, ez zeri. Baina, ez zeri musikatzen. Ze improvisatzea egia da oso zaila dela, baina ez da askoz ere errexagoa plantxatzea. Gaur, nire alias gajoak ekarri du alkandola elegante hau. Eta lehen pasilloan kruzatu dut eta esan dit, jo, Julen, barkatu dezke, presakanoa, alkandora plantxatzera, ez, zegoen simur-simurra. Eta plantxatu dut eta orain txukunago dago, ez txukunera bat, baina txukunago bai, eh? Ari gara ikasten improvisatzen eta plantxan, eta... Kontu zenik ez du plantxatu azkenen, eh? Rebeka plantxatu dit! Ba, orduan orzon du plantxatu eta dago, jazta, adios. Eske, gabon, gabon. Mik ez dakit! Ez ekrotizetako kontatu izkieta, ze gero dena kontatzeu eme, baina, bueno, ze muzbikote! Ondo, aspaldiko bila! Bai, ya lo creas, bai. Bueno, ondo zaudete hauekin? Bai, bai, ez da, gustora. Bueno, ondo postela. Bueno, lehen esan du Julenek, eni artxiboarek, artxiboa! Ez dago karetaik edo ze, artxiboa! Ingo izu, ze, improvisaten, alias! Bale, bueno, ingo jaten nahi dutenen. Ni beti artxiborekin etortzen nahi ze, Euskal Telebistako artxibo oso zabala da, eta hemen aspaldiko gauzak berreskuratzea gustatzen zaigu, eta zuenak ere baditugu. Aktore batek casting asko egin behar izaten ditu. Ondo dakizu ez da? Zebildur, zebildur. Bueno, aktore batek eta aktore ez denak ere bai, esango dizuet, guk geuk ere casting batzuk in izan ditugu. Sara! Kaixo, zure lehenengo kastinataz goatzea hartzea zu? Ba... Zori txarrez bai, goatzen da. Ez dakit lehenengo ote da, baina behintzat goenkalerako egintzen un ura? Pentsatzen dut lehenengo ura izango zala, txilipua bestu nuna. Ikusiko deu, haber ze pasatzean. Habe? Oso laburra da bai, kastin osoa ez dugutu patu, baina zatitxo txiki bat bai, bale? Lasai, lasai, ez zata inbesterako oso guapaz daude Sara begira. Nik ez eta esan nien, enuela egingo. Nibakizu, beraiek buruari eragin eta suabe, suabe. Ego, kien iruditzen zaizuna, Sane. Jien bestinen pelikula batetan bezala. Ogoi urte. Hau zan goen kalderako egin nuen lehenengo, abestea izan zan hasi berriak. Txapuaren atzer da? Eh? Zer esan duzu abestu zen duela? Atxilipua abestu zen duela. Hasi berriak eko kastinerako abesteko santziaten eta burura torretzen zitzaidan kanta bakarra atxilipu zan. Atxilipu. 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 Eta abestu nuen dantzatu, huelta dana eta horregatik deitu ziaten goen kalderako. Esan zituzen abesteko abesti bat? Eta niri burura hori etortzen zitzaidan bakarrik. Ez lauteilatu, ez zerrez. Eta atxilipu, nire flamenka da guztiekin, eta gero etxia jolitzen da nire aita esan nion. Ba, abestu eta atxilipu, santziaten, bai. Ete berako atxilipu, ez zekiu zertuko, eta nire behia da. Eta behira, horretik izan zen. De hecho, goen kalen hasieran, askorentzako nintzen, la dela atxilipu. Atxilipu, apu, apu, atxilipu, apu, apu, atxili, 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 atxili. Bueno, Joseba, lasai zure kastina ez dut topatuta, baina zurekin ateako itxeu. Atzoko konduk esango deo, atzoko kastia, baina bueno. Sara, zurekin garraituko deo, bai, zenbat gauza egin dituzu telebistan, zineman, antzerkian, pila bat, ez da, hain gazta izateko. Zuzun nire kintakoa izango zeu, txurak, oita mazazpi urte ditut. Nire oita malabor, txortxe gaude bilak. Bueno, Sara, kuestioa da, gu honea etortzen dian nahi, holako omenaldi txiki bat egiten saiatze beha. Ez edadeagatik, beste gabe, ibilbide luzea daukazuelako, eta zuri ere laburpen bideotxo bat egin dizugu, bai, egin dituzu zenbait lanekin, bai, guztiak ez daude, baina gehienak bai, begira. Ordiziko horruptaldean hasi nintzen nian zerki egiten. Nork esango zidan niri gero goenkalen hasiko nintzela. Ez. Nien anzu enierra xingainatuko. Lepoa jokatuko nuke edo nostin baduzula neskaren bat edo. Bakarra? Ez, mimi ez. Ari noso bat zaukanat hortik zehar, Donostin, Zarautzen, Bermion, Lekitxion. Gara, zu marinelak bezala, ez? Portu bakoitzean baitale bat. Hola, buenas. Soy Esteban Aldalur, el nuevo médico. Y ella es Laura, mi esposa. Hola. Au! Kontu, zemakumea. Enaiz behor bat. Markatu, Beatriz, ez dakin ondaukadan burua. Berri bat daukaz zuretzat. Ona izan dadila, eh? Prest? Haur du nago. Azkenean!
Ondo, eh? Ondo, bai, bueno, bai. Horiek ikusten euskan gehienak, hasiera, bai. Ezik, pasilloko hori ezik, baina hor iguala, azken hauetan, ba, ezakita, antza gehiago dut, normalagoa, baina lehen jarri zuen kastin hortan, zeu mea. Baina, hortik ere zara gehi egialatu. Ez ez! Baina, zior balkoi boro janekan. Ez, ostera, ba, pasatu dira, pasazki urte. Mejoratu, Sara, mejoratu, oi bai. Mejoratu. Joseba bezala, ze, Joseba. Zuk artxibo luzea daukazu etxe honetan. A ber, eh? Zuk telesain pila batetan parte hartu duzu, bueno, gero aparte, zineman eta... Estatu maian ere telesail pila bat egin dituzu. Zarra nahi zela esan ez. Ez, nik esan nahi dutela da lan asko indezula bizitza. Horrelako eta eskazen digute bizitza bat izatzeko, zuek ez gaizki hartu Aliasek esan dagoa, ze Aliasek, bueno, berak ere eginak baditu saio batzuk. Etxe honetan. Ze esan nahi zu, zerbait daukazu erakusteko. Alias, zuri ere egun batean egingo dizugula, omen aldi bideo guetako. Ai, kineriak erakutsitazkan. Eta Josebaren bideo ikusi horretik, egin ezagun kiniela. Ea kamiseta, zemaderan agertzen du. Bueno. Hori da, Josebak arropa una erosten duela, urtetan irauten duena aguantatzen duela horietakoa. Aizu, Joseba, kuestia da, telesail pila batetan parte hartu duzula etxe honetan, eta guke batzuk bildu ditugula, bai, estena batzuk edo behintzat, eta benetan, ikusi. Angela Maria, nire prakentzain egon naiz. Baina nun de Montreville zera? Ba hortik zehar. Garai batekoa gogoratu zametxetan egin dut bide osoa. Ba hurrengoan geratu kalean logitera. Jaun Andreok, hemen dago edaria. Bakoitzak har dezala bere basoa izena jarrita dago. Maripaz, zurea pintala bios gorria duena da. Jarraitu? Zurekin? Bai, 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 bai. Benetan, benetan. Bueno, bueno. Gazte, eh? Gazte, gazte, eh? Bueno, pasadia urte batzuketan, baina. Bueno, goza politxe asko egin dituz ebilak, eh? Benetan, zorionak. Eta segi horrela, xe, telebiztan antzerkian zinean, eta esan bezala, ea ETV-en berriz ere lan egiteko okurari. Suertatzen den aldako batean, Aliasek bezala, Nerea! Ara, mila eskian! Ondo segi bai, agur!